Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu prozesu honetan parte hartu duten guztiei. Auzoari berari, esan berrik ez dago, auzotarren parte hartzetik gabe ez dagoela prozesurik. Eskerrak zuen iritzi, proposamenak, kezkak, helarazteagatik eta bozkatzera hurbildu egin zinetelako. Talde motorrari, egindako esfortzuengatik bilera bat eta gero beste bat eta huts egin gabe. Udaletxeari, prozesua hain luzea izan da tartean legislatura aldaketa ere izan dela. Udal talde batetik hasi ginen, lanean eta beste batekin bukatu. Udaletxetik bi gauza behar genituen bereziki. Batetik akordio politikoa. Auzoak erabaki behar zuen zein dotaziotan inbertitzen zen dirua. Eta bestetik bidea zehar lagungarri izatea. Udaletxeko talde guztien adostasuna azpimarratu nahi dugu. Prometeari, prozesua hasi zenean pentsatu genuen lagungarri izango zela profesional talde batekin kontatzea. Udaletxeko teknikariei, proiektuak alde teknikotik landu dituztenak eta bereziki parte hartze teknikariari Garikoitz lekuonari. Bozketa egunean bertan, festa giro jarri zuten guztiei. Prozesu luze eta konplexua izan da hau. Auzoan martxan jarritako prozesu parte hartzailearen bigarren fasea izan da. 2014ko udazkenean, aurretik egindako lehen faseari jarraipena egiteko asmoz hasi genuen bidea. Eta hemen ere tartetxo bat gure aurrekoei eskerrak emateko egindako guztiagatik. Eskema horretan pauso desberdinak markatu genituen. Auzotarren iritziak jaso eta gero tartekatu genituen talde motorreko barneko lanak eta auzoari informazio guztia eman ondoren berriro iritziak jaso genituen. Oso positibotzat jotzen dugu adostutako eskema horren pauso guztiak bete izana. Baita guzti hori malgutasunez eta iparra galdu gabe lortzeagatik ere. Positibotzat jotzen dugu bestalde talde motorrean egin diren esfortzuak adostasunak bilatzeko. Erronka handia izan da auzoari informazio guztia helaraztea, iritzi guztiak jasotzea. Bozketa eguneko parte hartzea ikusita, esan dezakegu baietz. Auzotarrengana iritsi garela, seguru bazegoela gehiago egiterik. Prozesu parte hartzaile hau martxan jarri genuenean, bi ideia genituen buruan ardatz moduan. Bat, nolako auzoa izan nahi genuen etorkizunean, zein dotaziotan inbertituko zen diru hori, guztia helburu batekin, etorkizunean bizi kalitate hobea izateko. Bi, auzotarrek ez beste inork erabaki behar zutela hori. Parte hartze bera zen importantea, eta horren aurrean aukera bat edo bestea garaile ateratzea bigarren plano batean gelditu zen. Ia 50%ak eman du bozka. Parte hartze prozesu honen bigarren fasea erabaki da. Esan behar dugu pozik gaudela auzotar bezala, izan dugulako gure erabakiak hartzeko aukera. Baina hau ez da hemen bukatzen. Aukeratutako proiektuak gauzatu egin behar dira. Praktikara eraman behar dira. Nola, nundik hasi eta abar. Ezin ditugu baztertuta utzi eta beste lan asko. Lan guzti horiek aurrera ateratzeko, amarotzeko bizilagunak behar ditugu. Hurbildu zaitezte auzoetxera, zuen proposamen, ideia, iritziekin. Denon artean gauzak errazago egiten dira eta pozgarriak dira.